gu proposamen bat egin dugu. Eta proposamen hori hiru ataletan garatu dugu. Alor nazionalean pres gaude berriz ere Madrilera juteko. Pres gaude markoak erreformatzeko, bai kaben eta baita Nafarroan ere. Eta pres gaude beti ere markoen erreforma horrek ekartzen balin badu gure onarpen nazionala, gure autodeterminazio eskubidea eta tresnak beste politika sozial batzuk egiteko. Hori bai, itun horretan ere exigitzen dugu klausula bat egotea. Eta klausula hori oso simplea da, Madrilek berriz ere ezezkoa esaten badu. Eta gu, konbentzituta gaude ezezkoa esango dula, hemen martxan jarriko dugu prozeso konstituyente bat. Hemen dena komprometitzen gera, herri honek erabaki duna defendatzera, por encima de leyes, por encima de constituciones, si este país decide de forma mayoritaria aprobar de manera libre y democrática un marco político y jurídico alternativo y Madrid dice que no, nosotros y nosotras defenderemos ese marco por encima de leyes y de constituciones. Esto no lo digo yo, esto lo dijo el señor Ibarretxe. Alor sozialean ere baditugu planteamendu zehatzak. Planteamendu oso zehatzak, lehen aipatu ditut batzuk, baina gu funtsean eta termino filosofikoetan gauza bat planteatzen dugu. Herrialde hauek murrizketa sozialik gabeko herrialde bezala izendatzea eta horrekin koherente jokatzea. Eta hemen, eta berriro ere repikatuko dut, gazte asko ikusten ditut, eta gaur eduki ditugu aukerak gaztekin hitz egiteko unibertsitatean. Eta galdera da, gaztei esan diegu ikasi behar dutela, masterrak egin behar dituztela, hizkuntzak jakin behar dituztela. Eta galdera da, gauza guzti horiek eginda eta porrot eskolarra hemen asko zere bajuagoa izan da Espainiar Estatuarekin alderatuta, zergaitik dakagu langabezi tasa bat gazteen artean eguneko 32koa. Bai, Espainiar Estatukoa baino bajuagoa, baina Europakoa baino altuagoa. Zein da horren arrazoia gure gazteak, profesionalki Europar gazteak bezain onak baldin badira, prestatua baldin badira langabezi tasa hori edukitzeko? Bakarrik arrazoi bada, eta hori da ere izkutatu nahi dena eztabaida politiko eta hauteskunde eztabaida honetan. Arrazoia da, hemen Estatu Espainolaren menpeko garelako. Hemen Estatu Espainolak bere reformak aplikatzen dituelako. Hemen erreforma laborala planteatzen dizkigutelako. Hori da arrazoia, ez dago beste arrazoirik hori horrela izateko.